baina ez iraganeko gauza direlako edo ipuinetako testu inguru direlako, baizik eta gure mendietan gugan dikurtu nahi ditugulako. Nahi ditugu horrelako basoak izan. Bertako basoa bultzatzea nahi dugu. Bertako basoa lehen eratzea, berreskuratzea. Eta horregatik, sektore ezberdinak bildu gara, ekimen honetan, uste duzuen, multidisciplinarra da, bat sektorek parte hartzen dugu, eta indar bakarrean nahi dugu ere proposamen honekin jende orokorrak, kaliko jendeak bizkaitarrok orokorrean gure basoen egoera ezagutzen. Gure basoena eta noski landaketena egin. Basoa eta landaketa bereizi behar ditugulako, ez direlako gauza behar. Bertakoa da basoa. Gero landaketa da guztiapenerako. Guztiatzeko errentagarritasun bat lortzeko. Gu euskaude ere horren kontzen. Baina ikusiko dugunez proposamen hau ildo horretatik dugu. Eta azteko, Lurkaia Fundazioko Jon Hidalgo izango dugu, berak pixka bat azalduko dugu zeneko horregungo baso eta landaketen egoera Bizkaia. Gerora, landaketa horien arazo inpaktuaz hitz egingo dugu, eta gerora ja diulenek eta proposamen honetaz eta hartu beharreko neurrietaz jardungo dugu. Beraz, izango dut, Joni?